bigarren urtean euskara euskaldunak hizkuntza komunitatea eta Euskal Herri euskaldunak mugatuta jarraitzen dugulako. Ez dugu ziurtaturik gure arrazoen hizkuntzaren ondarea jasotzea. Gaur laguna, ondare horren transmisioa jaso ez dugun helduok, eskubide hori praktikara eramateko ordaintzen jarraitu behar duguna. Atzerrian jaiotako euskal herritarroi, ez zaigu inolako erreztasunik ematen berezko hizkuntza dugun euskara ikasi ahal izateko eta euskal jendartea gure ekarpenarekin aberasteko. Euskaraz funtzionatu nahi dugun administrazioi, behin eta berriz horritarazten zaigu mugak non dauden. Nahi izan ez gero, euskara aukera gisa erabili ahal izango dugu, baina lehentasunezko eta derrigorrezko hizkuntza bakarra frantsesa eta espainiera dira. Euskara ezin da lehentasunezko hizkuntza izan. Eremo funtzional guztietan euskara mendeko hizkuntza da, bigarren mailakoa. Erabakia ahal izatea ukatzen zaion herria, eta ez soilik bere etorkizun politikoa, baita zein hizkuntza antolaketa izan nahi duen ere. Frantziar eta Espainiar estatuetako botereak ez daude prest euskararen berreskurapen eta normalizazio osoa gerta dadin.